duela begirune diona eta beraren nahia egiten duena, edozein herritakoa dela ere. Hark bere hitza bidali zien Israeldarrei, guztien jauna den Jesukristoren bidez, bakearen berri ona iragarriz. Jesuse berak agindu zigun herriari predikatzeko eta aitortzeko bera dela jainkoak, bizien eta hilen epaile ipini duena. Profeta guztiek aitorpen hau egiten dute hartaz. Harengan sinez dezaten, guztiek bekatuen barkamena hartuko dutela haren izenean. Jaunak esana. Jesukristoen evangelioa San Mateoren lehengutik. Aldi hartan Jesusek esan zuen, bedeinkatua zu, aita, zerurren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari agertu bai dizkiozu. Bai, aita, hala izan duzu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen, aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana, nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituzten. Hartza zuen nire uztarria, eta ikasi nirandik. Gozoa eta bihotz zapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen harimentzako atsedena. Nire uztarria lehuna baita, eta nire zama harina. Jaunak esana. Evangelioa irakurtzen dugularik, ohartzen gera, Jesusek gauza sentzioak, egunerokoak, izugarri estimatzen zituela. Erak jartzen zituen, esan genezake adibide ia guztiak, danak egunerokotasunarekin zerikusia zutenak ziren, eta oso bereziki naturari lotuak, bere parabolak, bere ejempluak, bere erakutsiak horren inguruan egiten ditu Jesusek. Artzantza munduan oinarrituta, edo arrantzale giroan, edo nekazaritzari dagokionez modu hortan jartzen dizkigu, edo erakutsi nahi dizkigu Jesusek gauzarik importanteenak sentzioenetatik abiatuta. Berak asko estimatzen baizituen eguneroko gauza guzti horiek naturarekin zerikusia zutenak. Berak ere oso gogoko zuen otoitz egitera mendira joatea. Eta gainera esan genezake lan guzti horiek eta mundu guzti hori da unibertsalena. Edozein tokitan halako gauzak, gizakiak eta naturak daukaten harreman hori agertzen baizaigu. Kultura guztietan, erlijio guztietan azaltzen zaigu munduko edozein tokitan bizi gerala ere. Eta Jesusek erakutsi edarrak ematen dizkigu horren inguruan. Erakusten digu jakoikoa dela maastinaria, erakusten digu bera dela hartzaiona, eta horiekenak erakusten dizkigu batez ere bere errukia guri ulertzera emateko, maite gaituela, ez gaituela sekulan eskutik uzten,
ezagutzen gaituela pertsonalki eta ulertzen gaituela. Horiek denak Jesusek guri jakinarazten nahi dizkigu parabola eder guzti horien bidez. Gaurkoan Luziano despeditzea tokatu zaigu. Berak ere maitatu zituen eguneroko gauza guzti horiek txikitan ikasitakoak. Gozatzen zuen, hemengo gauzekin, euskal dantzak, pilota, basarriko lanak, baratza, gauza guzti horiek bihotzetik estimatzen zituen txikitatik ikasita bezala. Eta horrek pentsatu behar dugu asko balio duela. Norberak berea ikasitakoa mantentzea, estimatzea, gordetzea oso gauza importantea da eta hartzen gera Jesusentzako ere hala zela. Gaurkoan hementxe elkartu gera azken agurra egitera berari eta familiari ere lagunduz eta jangoikoari eskatzeko eraman dezala goiko zerura. Eman dezaiola betiko atsedena. Sentiaraz dezaiola erabateko zoriontasuna. Askotan mundu hontan gaudenean ezin dugu mundu hontako oztopoak eta bizipenak eta direla eta baina badakigu jangoikoak egin gaituela zoriontsu izan gaitezen eta batez ere berarengan atsedena eta zoriona bila ditzagun. Horregatik hoxe da gaurkoan eskatzen dioguna gure goiko hartzailonari. Luziano gure senidea hartzala goiko zeru hartan. Eman dezaiola betireko zoriontasun hori, atseden hartu dezala berarengan, eta handik Luzianok gure alde egin dezala.
estuari eta sendoz, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan